Egunon berriro, batzuk sartu dira, baina hasten joango gea, bale? Puntual izateko. Eta gero zuek ere, bukaeran zalantzak edo baldin baituzue, txatean idatzi lasai galderak, eta ora tartetxo bat eskeniko diogu zuen galderi erantzuna ahal izateko, bale? Lehenengik eta gain, suposatzet ez dela zuen lehenengo saioa, orduan badaezpada gogoraraziko dizuegu hori mikrofonoak mesedez itzalita mantentzea. A ber, hau. Ikusten duzu aurkezpena, ezta? Bai. Orduan mikroak itzalita, kamarak piztuta jauki ditzazkezue, lasai aski, hola guk ere zuek ikusten zaituztegu. Eta hori txata berriro ere, irikia egongo da, bale? Nahi dituzuen galderak egiteko, baina jakin bukaeran erantzungo ditugula. Saioa euskeraz izango da, eta berez ordu terdi daukagu, baina saiatuko gea ordu batean bukatzen eduki alderdia, ordu erdi izateko galderak eta erantzuteko. Saio hau, dakizuen bezala, HLH ez da gutxiago, desberdina titulua edo jarri diogu, pixkat hasierako lanbide heziketa honen errealitatea edo deskribatzeko helburuarekin, bai? Seigako edo plasmatu ditugu eta hori ikusten dituzu aurke bidean, bai? Hasieran ikasleen profilaren inguruan aipamen batzuk ingo ditugu, gelako giroa, nola ikasten dute, hau jakingo duzuenez, edo batzuk agian egon zineten astearteko saioan, oso gainetik egingo dugu, aipamen txiki batzuk eginez, eta honen inguruan interesa izango bazenute, badakizue saio guzti grabatuta egongo direla, eta hau ikusteko aukera izango ez zuela, bale? Irakasle taldeari ere garrantzi handia emango diogu, oinarri oso importantea baita, hasierako lanbide heziketa honetan, baita tutoretza eta familia eta kanpo eragileen inguruan arituko gara, bale? Hemen, nire ondoan, Elur Aizkorreta dakat, Lasaie Berrozpetik dator, bera tutore eta hasierako lanbide heziketan, urte desiente dara mazkin irakaslea, italenten ere aritu bezala daukagu eta gurekin bat lanburutu ditu eta honako gidoia prestatu dugu, beste aritu batzuekin batera, horregon direla gurekin lanean, eta hitza emango izut, Elur. Vale. Bueno, kaixo egunon. Zergaitikan lehenengo gauza, zergaitikan da berezia HLH, ez? HLH, oinarrizko maila, OLH, nahi zuten bezala ditu. Baina, azkenean, FP basika ere batzuk horrela ezagutzen dute, o ezagutzen dugu. Eta, atea iriki eta hor aurkitzen duzunak egizatezu, hau ja beste gauza bada, bai? Lanbide heziketan egon naiz goi mailan, egon naiz erdi mailan, egon naiz dakiz eta batean oinarrizko mailara joaten naizena, eta erikitzen detena da ezberdina, bai? Hor, entropia ez dakit ezagutzen duzuen, entropia da el nivel de agitación azkenean daukaguna, eta horre dagon desordenaren agitazioa olako geletan handia da. Eta hori da irakasle bezala topatzen duguna, bai? Asko ez daude xerita, zarat asko entzuten da, eta lehenengo gauzak okatzen garala egoera horretan enbrande, ostras, nik zer egin behar dut, eta batez ere nola egin dezakedan. Eta hori egiten du berezia, bale? Baina bereziki aurkitzen duzunagatik eta batez ere dauden ikasle motagatikan. Eta hori da lehenengo gure gakoa, bai? Zeintzu dira gona datozen ikasleak. Datozen ikasleak, kontutan eduki behar duguna da, oso garrantzitsua ulertzea datozen ikasleak zeintzu diren. Askotan aurkitzen ditugun ikasleak, aurkitzen dugun radiografia gelan, irakasleak zailtasunatikan baino ezintasunetikan planteatzen dugu, ez? Eta blokeo momentu batea sentzi dezakezuzuk irakasle bezala eta garrantzitsua da azkenean begirada aldaketa bat edukitzea, bale? Kontutan eduki behar dut datozen ikasle guztiak DBH-tik datoz, eta DBH-ko fase hori porrot bat bezala bizitu dute, bai? Horrez esan nahi du, autoestima oso bajoa daukatela, segurtasun eza izugarria daukatela, eta urte batzuz, eukituzte gelan, enplande apartatuak, sentitu dira azkenean motori mobi eta utzi pakean, ojun beste gelaran egin nahi duzuna, baina klasean ez egon, eta nerabe batentzat, horrek duen taldean duen influentziarak, duen garrantzia ikusita, beraientzako zama izugarria dauka, bai? Autoestima oso bajoak indatoz. Eta, insisto berriz ere, porrot sensazio handiarekin. Daukate sensazio bat ez dutela zertarako balio, ez? Eta Pigmalion efektua aintzakotzat eukiko bagenu, azkenean profetia autokumplidarena, ez? Askotan entzun dute irakasleen gatikan.
gurasoengatik, beste ikasle nik ez dut ezertarako balio, ez naiz gai ezertarako. Vale? Evidentemente horrek sortzen duen, ikaslearengan sortzen duen arrastoak, sortzen duena jarrera disruptibo bada. Nolabait atentzioa deitu nahi du eta nolabait horri buelta eman nahi zaio, ez? Baina oso garrantzitsua da jakite azkenean pertsonaiek nola datozen. Ze bestela zaila izango zaigu irakasle bezala, aurkitzen dugun egoera desorden hori ulertzea. Ze azkenean irakasle garen momentutikan, garbi eduki behar dugu ikaslea aldu egin behar dugula, ezta? Eta altze horretan oso garrantzitsua da objektiboak zeintzu ditan, baina objektiboak zeintzu ditan garrantzitsua zein da el punto zero. Eta hor begira aldaketa bat edukitzea oso garrantzitsua izango da, bai? Eta ikasleak alde batetik daukan porrot sentsazioz aparte, azkeneko 2 urtez, edo gehiago, kultura bat sortu du, kultura bat non edozein arazoren aurrean ez naiz saiatuko, ze saiatu naizen bakoitzeko gaizki atera zait. Orduan saiatzeri uzten diot. Bai? Orduan, urte pila batez, 2 urtez edo, eta batzuk inkluso lehen hostik LH-tik ja saiatzeri utzi diote, eta horren aurrean beste alternatiba batzuk bilatu dituzte. Orduan, oso zaila egite zaigu olako ikasleekin azkenean eraldaketa bat sortzea. Baina, gero garbi eduki behar duzuna da, azkenean lehenengo gauza da, irakasle bezala konturatzea, zure helburua benetan. Dala beste bat, esan nahi, gukaz lanbide heziketako irakasle garen momentutik denak teknikoak gara, ez? Eta gure helburua da azkenean ikasle batek elektrizidadeko muntoi bat egitea, pieza bate fabrikatzen jakitea, baina konturatzea hori ez dela posible izango lehenostik beste lanketa bat ez duzu egiten. Eta oinarrizko mailan, HLH-en aurkitzen dugun lehenengo objektiboa da rekonstrukzio personal bat egin beharra. Ikasle hori birsortu behar da. Ikasle horrek azken finean lortu behar du eginez kapaza izango dela zer egiteko. Hortan gaitu behar dugu. Eta bestaldetik ere daukagu beste helburu bat, dela rekonstrukzio sozial bat. Rekonstrukzio soziala zergaitikan, azkenean paria batzuk sentitzen dira. Zan bezala porrot hori ez da porrot individuala, porrot soziala ere badira. Bakarrik destakatu dute jarrera disruptio izatetik, destakatu dute txistosoak izateatik, jarraitu dute klaseko giroa hausteko kapazak direlako. Eta guk erakutsi behar du kontrakoa dela. Eta ez hori bakarrikan eskolarikiko edo eskolako beste elementu batzuteko jarrera oso oldarkorra daukate, oldarkorra edo negatiboa daukate ez dugu asmatu. Hezkuntza sistemak ez du asmatu ikasle hauekin. Zergaitikan, azken minean betikoa, ez? HT-erako presupuestua badago, baina irakaskuntzarako ez dago. Eta geroz eta heterogeneoagoak dira klaseak, eta ez gara iristen, irakaskuntzan, DBH-en eta lanbide heziketan ez gara iristen espektro guztiak atenditzeko, ezta? Baina hori da daukaguna. Baina oso garrantzitsua azkenean persona izaten erakutsi bartzaiela, eta bestaldetik gizartean konportatzen erakutsi bartzaiela. Eta hortarako kultura aldaketa bat sortu behar dugu. Hori da gure zeregina, eta hori da berezi egiten duna oinarrizko mailak, bai. Orduan, nolabait begirada aldaketa bat garrantzitsua da, eta esan bezala, irakasleak ikusi behar duena da, begira aldaketa bat, esan nahi dut, ez dugu ikaslea, ez genuke ikaslea epaitu behar, baizik eta ikaslea ulertu beharko genuke, eta hortarako garrantzitsua atzean zer dagoen, ez? Multzo bat egingo bagenu ez, klasean lehenengo mailan egoten dien 15 ikasletatik, banaketa bat egitea importantea litza, ez aldeatik aurkitutu ikaslea disruptiboak, klasiko giro guztia jaten dutenak, ikasteko zailtasuna dauzkatenak, aurkitzen digute, TDA, zenbat, asperjarrak ere eduki ditzakegu, azkenean danak bukatzen dute DBH-en, eta gero ikasle zaurgarriak, etorri berriak dazkagu, jendeak egoera etxean ez dagoena, zentro batean egon daitekena, orduan aurkitzen dugun ekosistema nahiko zaila da. Baina beharrezkoa izango zaigu guretzako begira aldaketa hori hasteko jakiteko zein den el punto de partida, bai? Ikasle bakoitzaren zailtasuna zein da. Importantea litzake hortarako ikasle bakoitza, tutoreak edo irakasle taldeak fitxa bat egite ikasle bakoitzagatik, bai? Eta fitxa horretan jakin beharko nuke zeintzuden ikasle horren ezaugarriak eta zeintzuden bere zailtasunak. Eta identifikatu bakar batean, zailtasunak asko izan daiteke, baina unoak fokalizatzen dena bat da. Horrek lagunduko diko estrategia bat planteatzen. Ze oinarrizko mailan garbi eduki behar duguna da, flexibilitatea izango dela gure ezaugarri handienetako bat, bai? Flexibilitatea zertan? DCBA hor dago eta DCBA apoiatu behar dugu, baina ikaslean aldaketa lortu nahi baldin badego, azkenean DCBak flexiblea izan behar du. Ikasle bakoitzaren erritmora moldatu behar gara.
Oso zaila da ikasle guztiak erritmo berdina mantentzea, hain talde heterogeneoa daukagunean. Eta horrek egiten dut zaildu, baina polite egite ere, bai. Ikasle batentzako hau zuzen izan daiteke eta beste bentzako hau ere zuzena ere bada. Eta zuk irakasle bezala jakin behar duzu ikasle horrek benetan zein da beretzako zuzen izatearen efektua. Eta hori lortzea, hortan eragitea zaila da. Gehiagik exijitzen baldin badiozu erre daitekelako eta gutxi exijitzen badiozu relajatu daitekelako. Horregatik garrantzitsua da irakasle taldeak identifikatzea ikasle bakoitzaren ezaugarria edo zailtasuna zein da. Hortarako, berezko garrantzia dauka orientatzaileekin harremana edukitzea. Lehenengo hilabetean importantea da jakitea ikasle horrek lehenostik mapan egondan, lehenostik ze zailtasun dauzkan, familiekin kontaktu edukiko bagenu ere oso importantea litzake, ze horrek lagunduko liguke azkenean ikasle hori identifikatzen ikasle hori nolakoa da, eta zeintzu den bere zailtasunak, bai? Horrela, ez diegu eskatuko persona bati eman ezin duenik. Orduan, esan bezala oso garrantzitsua izango zaigu ikasle horren radiografia bat edukitzea, bere zailtasuna identifikatzea, eta hortarako irakasleak begirada aldaketa bat eduki behar, bai? Orduan, beste elementu bat garrantzitsua behin dakigunean ikaslearen zailtasuna zein dan, ikasleak behin ulertu dutuen eta irakasle bezala txip hori aldatu duzunean eta kolokatzezarenean klasean beste modu batean, hor hasiko ga bermatzen lehenengo gauza, bai? Eta lehenengo gauza irakasle taldeak edo irakasleak bermatu berduna da klasiko giroa. Eta hau da, pixkan nik uste gehien kostatzen zaiguna, ez? Eta nik uste galdera gehien etortzen zaizkikunak beti izaten dira nola lortu eremu seguru bat. Orduan, edo zer gauza egiten hasi aurretikan, lehenengo gauza, bi helburu dauzkagu. Gelak izan behar du ikaslentzako eremu seguru bat, bai? Eta gero lan giro bat sortu behar dugu. Eremu segurua zertan da? Azkenean, zaurtzgarria dianak babestu behar ditugu. Horrez esan nahi du, iragienek bullyinga jaso dute. Inkluso disruptiboak direnek ere bai. Hoi autodefensa modu ditu. Orduan, bereik sentitu behar dute hau eremu segurua dela. Eta hortan zertan zein da daukagun baliabiderik handiena, ROF edo arauak diranak, bai? Arauak betetzea oso garrantzitsua da. Bi gauzetarako, horrek lagunduko digulako rekonstrukzio sozial horretan nola harreman behar duten, eta bestaldetik azkenean segurtasun izugarrian ematen dielako. Ez badirudien arren azkenean ikasleabek segurtasun falta horretan, etxean ere azkenean igual asko galduta ibili dira eta ez dakite zer dagoen, ondo zer dagoen gaizki, eta insisto, DBH-en egon diren garai horretan ere nahiko galduak ibili orduan, errealitatearen pertzepzioa oso distorsionatuta daukate. Orduan, eta guk irakasle talde bezala erakutsiko digu azkenean gizartean funtzionatzeko arau minimoak zeintzu dira. Horrondo etortzen dana da, azkenean lehenengo egunean harrera egiten zaienean erakustea zeintzu dian klaseko dekalogo bat sortzea, non ikusten dugun materialaren baitan nola kolokatuko diren, nola harremandu behar duten irakasleekin, gehi beste eskolako elementuekin, beraien artean zer egingo duten, ikaslearen beste ikaskideen materiala nola mantenduko duten, mugikorraren erabilera zein izango dan, bai? Zenbait arau, klaro. Beraiekin horiek adostu daitezke, bai? Baina bestaldetik irakasle bezala, ezaztu badaukagula ikasleen bete behar eta erantzukizunen dokumentua, bai? Gure eskolan adibidez, arauen jarrera desegoki eta dazkau jarrera desegokiak, jarrera elkarbizitzarako jarrera desegokiak eta jarrera oso desegokiak, bai? Guzti horiek artikulu batzutan sartuta daude eta horrekin azkenean esango nuke errepresioa dela bidea, igual gehiago izatea da, ez dakit. Baina azkenean arauek laguntzen dutena da konbibentzia bermatzen. Eta ikasleek dituzten akzio guztiek daukate bere reakzioa, bai? Eta hori importantea da. Klasiko giroa bermatzeko arauak dira gure bizkarrezurra. Araua nola aplikatza hori beste gauza bada, bai? Oso garrantzitsua da ikasleak beti alternatiba bat eduki behar du. Baina arauak oso klaro eduki behar ditu. Ezin diozu ondokari gaizkitzekin. Etu gilipoiaz, kalera jotezea. Ikelan egon nahi baldin baduzu, bermatu behar dituzu minimo batzuk zeintzu dira, bai? Bere biziko garrantzia daukate arauen betetzea eta konsekuentziak edukitzea, bestela ez dute baliorik. Orduan, arauek lagunduko dute beraien arteko harremana sortzen. Eta askotan guk komentatzen dugu ikasle hau antzerki bada, hau entorno laboral bada, eta kasi borozo konportatzen. Nahiz eta zure
eguna ondokoa izan eta egunero ditzen duzu puto negro, hemen ezin duzu esan. Bai, orduan, esate zaie, hemen azkenean antzerki bat egite horretan, antzerkietan minimoak zeintzu diren. Edo ordutegiakin batera, hasieran oso berandu etortzen dira, ohituta da beti neutunean etortzen, eta askotan inkluso autoridadea konprobatzeko zenbateraino den, lehenengo astean utziko diozu minutu bat etortzen. Bigarren astetik aurra jatzeak gelan sartuko, eta falta bezala jartzen dugu. Eta 6 falta egiten baldin baituzu anexo bat daukazu. Anexo batek dauka bere konsekuentzia, idatzi batekin berrezu, edo nahi zuna, altxaldetan etorri beharzu berreskuratzera. Bigarren anexoekin gurasoekin bilera badago, eta hirugarren anexoarekin espulsatu zaitzakegu. Orduan, beraiek behin ikasten dutenen bideri, beraien aukera da, konportatutu nahi duten baioz, baina zu, bermatzaiek gela honetan segiro egongo den. Eta arauak azkenean ez da jendea zigortzeko, baizik eta hau dudagona babesteko. Eta zu zeu, langile bezala eta irakasle bezala babesteko. Irakasle taldearen erraminta bat dira arauak. Ze askotan ez da bakarrik bestea bermatze eta bestea edukatza baizik. Zu zeu babestea. Askotan ezin duzu, personalate dirutzen zaizu azkenean erreduela, jolas garaian erreduela, eta txorak irakiten azten da, zuk ez dakizu erredun bai, ez? Baina zuk erabili dezakezun, baina iruzeit erreduzula, edo ez daudela klasean egoteko moduan, eta nire beharrak hausia dira. Orduan mesedez atera zaitez. Bai, bestaldetik arau ez aparte, horrek laguntzen die rekonstrukzio sozial horretan azkenean beste konportamendu bat egiten, hasten dira dinamika ezberdin batzuk lantzen, hasten dira beste modu batean harremantzen, bai? Orduan erakusten dizu posible dela. Eta beti arau batek bete eduki behar du alternatiba. Hau ezin da, pareta hau da. Nahi baldin bazu, hau daukazu. Eta horren berak aukeratuko du. Eske bestela botatzen jazu, claro, evidentemente. Ez balde, azkenean erramenta bat lurrea botatzen baldin badezu, nahi eta botatzen baldin badezu izorratu dadin, kalera jongo zea. Horren aukera emate dizut, beste modutean konportatzeko horrengo gaztetan, edo beste gauzat konpotzen lokesea. Alternatiba beti eskaini behar zaizkie. Baina oso garrantzitsua da beti konsekuentziat egotea arauekin. Eta gero beste gauza da, azkenean lortu behar duguna da gure ikasleekin eta osartuko baian nola ikasten duten, ez? Bigarren fase honekin. Dala lan giroa sortzea. Lan giroa. Bale, nola ikasten dute. Hau guk esaten dugu ikasle, hau lan bidezik, hau ez da DBH, honean lanera gatoz, bai? Eta lanean lan egingo duzu. Eta ez da DBH-en bezala, azkenen hilabetean behin igual azterketa teuki dezakezula, ez dute zer egiten, eta justo azterketa gunean aurreko gunean ikasten dut eta probatzen dut ez. Lanbidezik eta guk merkatu laboraleko prestatzen ditugu eta lana egunero egin behar da. Eta balioan hori jartzen dugu. Eta batez ere balioan jartzen ditugu zerkako gaitasunak. Enpresetan behar dituzte peoiak, ofiziales de tercera, de segunda, de primera. Hori mail teknikoak, daukazu mailaketa teknikoak esango dizuz nun egon zaitezken. Baina deneri eskatze zaie zerkako gaitasunean inplikatutak egotea, gara ez etortzea lanea, errespetu hitz egitea, txukunak izatea, autonomak izatea, galdera egokiak egitea eta isilik egotea, horien artean. Orduan guk garbi eta garbi erakutsi behar digu zerkako gaitasunek duen bere garrantzia. De hecho, guk adibidez 50% erreko balioa ematen diegu zeharkako gaitasun, eta 50% gaitasun teknikoei. Ze enpresetan hitz egiten dugunekin hori esaten dugute. Bitugu berrintzeko zen badakin, gurekin ikasiko du, izan dira jatorra. Jatorra horrekin guk implikatzen duen guztia. Orduan ikasle garbi eduki behar dute honean lanera datozela, bai? Eta gainera, nola ikasten duten horretan, garrantzitsua da ulertzea, orain arte, txapak ez dira zertarako balio. Klasean zaudenean, ematen dizun speechak, minutu eta 36 segundo, baina gehiago tarrazen badu ja deskonektatu dute. Eta orduan gure ikasleak hor, sortu behar dezu ikasteko modua. Eta modu honetan modu manipulatibo batean egitea. Zertarako, puskatzen duzu orain arte daukatelako pertzepzioa eskolaren inguruan, zein izan behar du trajektoria akademikoa, eta bestaletik lortzen duzulana divertitzea. Guk gure kasuan, lehenengo bigarren egunerako, guk elektrizia ematen dugu, eta bigarren egunerako amatizkeko. Ja kable batzuk entxufe bat, eta lapizutzazu argia. Hau aurreko saioan esplikatu guen nola ikasten duten horretan, da zintzeta adibide berdin erabiltzagatik, baina ikusteko esanet, gure ikaslei esplikatzen baldin baduzu zirkuito bat nola den, zirkuito elektriko bat nola den, ja galdu dituzu. Baina aldiz, ematen badizu kableak eta azten dian montatzen, beren txuleriarekin eta beren lotxerekin, baina ja azten dian paretan kontra panelean gauzak bat montatzen. Montatzen duten horretan, batean galderak sortzen dira, nola erabiltzen da goraizea, kablea nola egiten du, edo zuko atezea baten gana eta esaten duzu, zuk uste duzu hau horrela eskubiraka lotzen dela, eskerraka lotzen dela. Galderak idatziak iten dizkiozunean ja sortzen diozu, azkenean bera konturatu gabe ja ikasten hasten da, gauzak nola egiten diren.
Lan giroak bermatuko du bereiek lan egitea, eta lan egiteak bermatuko du ezagutza bat hartzea, eta batez ere dinamika bat hartzea, dinamika profesional bat hartzea. Horrek estruktura bat emango die. Gauzak azkenean nola egiten diren, know-howa, ezta? Hemen egiten da azkenean lehenengo erramintak hartzen ditut, material hartzen dut, erraminta horrela erabiltzen dut, horrela jasotzen dut, montaia horrela egiten dut. Lan dinamika horrek zentatuko die arazo teknikoetan zentratzea. Eta batez ere sentituko dena utilak. Ze orain arte askotan entzun ditu, ez duzu ezertarako balio, ez duzu ezer egiteko gai, eta bigarren egunerako ja lortu dute argi bat piztutzea. Eta esaten dugu askotan, zio dut argazki bat atera, bideo atera eta gura zoi erakutsi, noski baietz. Lehenengo bigarren egunen lortu dute gauzat egitea, eta ja lortu zu ikaslean atxatzea. Eta batez ere, esperimentazioaren bitartez lortu zu ikasleak ikastea. Nola? Egiten ari denean, galderak idatzaileak ematen baldin baizkiozu, hor sortzen duzu azkenean. Ikasleak ikasleak galderak egiten. Zer egin behar du honek piztutu alizateko? Honekin egon behar du? Ustez, baiz, probatu eta ez du egiten. Probatu beste modu honetan eta batean lortzen dute egitea. Orduan, zein da logika, zein da soluzioa? Hemen kable basatzen da eta hemen beste kable basatzen da. Edo beste aukera bada, beste aukera bat ez guk gure kasuan eta eredua jarraitzen dugu eta erronketa lan egiten dugu. Kasu honetan, lehenengo aldiz erronketan ez dugu lan egiten. Baina bai ikasketa kolaboratiboa praktikatzen dugu. Nola? Bata bestearen ondoan dago. Ondokoak lortzen baldin badu harri galdetzen dio. Edo lortu duenak jazten da besteari laguntzen. Eta hor berriz rekonstrukzio sozial horretaz hitz egiten ari garenean, hor sare bat sortzen da beraien artean. Non harremana dia soluzio teknikoak aurkitzea. Eta hor ikusten zure irakasle bezala zein da laguntzailea, zein da ez, zein dauzka zailtasunak, esplikazioa ematen baldin badiozu. Hor momentu batean irakasleak gogoratu flexibilak izan behar baten. Esan nahi dut. Hor dago, anabasa horretan denak ari da muntaiak egiten, batzuk lortzen dut, eta konturatzen baldin baza klase erdiak galdera berdinak indula, aprobetxatzen duzu. Mesez, eseri bakoitza bere lekuan. Eta hor autoridea jakusten duzu, mesedez gelditu. Mesedez gelditu utzi herramientak. Mesedez, venga. Eta hor hastezea esplikatzen, galderak idatzailekin, en plan de zer arazo daukagu, zer egiten ari gara, zirkuito bat egiten zer da zirkuito bat, zirkulo bada, ez dakiz zerbak zer. 4 minutako txapa bat, nioria engantzatuta dazkazu. Minutu terriko txapak ez zuen balio hasieran, oain 4 minutukoak balio zergaitikan, aritu dira, euskate galderak, ezintasun batzuk eta ja engantzatuta dazkazu. 4 minutuko txapa bat, 5 minutuko txapa bat, esplikatzen dizu, eta oain dakizunekin jarraitzen duzue. Izan behar du manipulatiboa eta experimentatiboa. Eta lan kolaboratiboak laguntzen dio behien artean ikasle eta irakasle izaten. Baina, ez da goi mailan eta erdi mailan bezala azkenean nik hau egiteko ze jakiturea behar dut. Eta azten dira informazioa bilatzen eta horren baitan informazioa ordenatzen dute eta azten dira gauza sortzen. Hau da, sorten digoazen enean, etorriko dira galderak. Eta galderak ekarriko diate ezagutza. Experimentaziotik handator. Guk erronketan lan egiten dugu, eta batez esperimentazioko faseari ematen dugu garrantzia, izugarria. Denbora guztian esperimentatzen dut daitezela. Eta mugitua da, egiten duzu eskema elektriko bat ez duzu ulertzen, montatzen duzu paretean. Montatzen duzu, orain ulertzen dut, venga, aurrea eta atzea, gora eta bera. Horrek egiten du giroa izatea ala moduzkoa. Orduan beti, oinarrizko mailan beti egongo ekaitza batean lanean. Gure barkuak geldik ez dago hau ez da laku bat. Agitazio molekulara altua da, baina beraiek horri ikasten dute. Eta azten dira balioan jartzen beraiek egiteko gai direna. Ze orain arte tontuak izan dira. Nominatiboki profezia autokonplida edo Pigmalion erabiliko bagenu, denak dira tontuak, denak dira ezgaiak. Eta bapatean, 2-3 egunetan egiten dutenarekin, oso garrantzitsua egiten dutenarekin, lortzen dute gauza bat sortzea. Eta egiten dutenarekin zergaitik, azkenean helburua ikasle hauekin da ikasle guztiekin zoriontsu izatea. Eta zoriontasunak zerikusi handia dauka satisfazioarekin, eta satisfazioa da gauzak egitearekin, eta ondo egitearekin. Gainera gauzat garrantzitsua da ulertzea beraiek direna ez dira aldatuko. Baina egiten duzuna bai aldatu dezakezu. Eta garrantzia eman ez direnari baizik eta egiten dutenari. Eta beti, lehen esan duguna arauen kontuekin hitz egiten dugunean, eske txulito bazera, eske beti hitz egingo dugu egiten duzunaz. Gaizki sentitu zaitezke edo ez, baina egin duzuna ez dago ondo. Baina egin dezakezu beste aukera bat. Eta horrelak
bermatzen duzu ikasleak ja onartzea ardura bat hartzen du egiten duenarekin, eta alternatiba erresagoa da. Porque ez dugu lortzen norbera dena, egiten duena bai aldatu dezakegu. Vale. Hurrengo klabea, irakasle taldea, guzti hau ez da posible bakarrik baldin. Esan nahi dut, irakasle talde batek, gelan batekin modu batean dira, beste irakasle batekin beste modu batean dira, beraiek badakite, guzti hori. Eta momentu horretan koordinaziorik ez baldin bau irakasleen artean, jaten zaituzte. Guk probatu dugu klaseak ematea koordinaziori bari, baizik bakarrikan hor klasean irakasle basatu eta beste ateratzen bitartean hori hitz egiten dugunaz, baina hori ez da nahikoa. Gelako giroa bermatzeko. Ez gelako giroa, ez ikusteko ikasle bakoitza nola dago. Gu koordinazio aldetikan astean behin biltzen gera eta bakarrik egiten dugu gelako giroaz eta jendean nola dagoen. Erronkak edo azkenean ze ikasten ari dena baino gehiago. Eta hor, bermatzen dugu, irakasle guztiok, bakoitzak bere estiloan, baina irakasle guztiok edukitzea estrategia bat. Azken aldian nola dabil Dani? Dani azken aldian pixka gaizki dago. Baina dakizute edo, bai bitu nerekin hitz egin du. Esaten du matematikakoak nerekin hitz egin du, bai neskak utzi diola, bueno. Pues ordune malguago izan gazen, hilengoan nerekin oldatu zitzaidan eta pixka destutu nion, eta guazen pixka malguak izatea, eta berekin hitz egitera kanpoan. Guazen eskaintzera eta gaizki dagoen bakoitzeko kalera gonbidatuko du. Ez bota, kalera gonbidatuko eta jongoa berarekin. Bai? Estrategia konpartitu bat edukitzeak egiten duena da jakiteko ikasleak guk talde bat garela. Eta irakasle taldea talde gare momentutik askotaz ere indartsuagoa gara. Eta beraiek badakite. Gu biltzen gara ikasleen aurrean, asteazkenetan, azkeneko orduan, eta badakite ostegunean edo ostiralean, kai reparto de beneficios, esan eta anexoak. Askotan, jarrerak desegokiak diranean, dena esan bezala, arago aste batzuk baldin bat, ikusten badu ikasle bat aste honetan egunero berandu etorri dala, harri anexoa jarriko diogu. Eta irakasle guztiak erabakitzen dugu. Ikusten baldin bago ikasle bat ere bai azken aldean failatzen ari dela, baina azkenean igual etxean arazo badaukala, ari planteamendu ezberdina da. Denen artean erabakitzen dugu, bai? Eta gurasoekin hitz egiten dugu eta esan du bitu hau pasatzen ari da. Edo anexo bat ematen diogu, hitz egiten dugu irakasle talde guztiak berarekin. Baina horrek irakasle talde kriston enpoderamendu ematen dio eta indarra ematen dio. Aldeatik ikasleen aurrean eta gero zure buruan bezala. Ze, bakarrik sentitzea eta jakitea azkenean enfrentamendu batean egon behar duzula 15 ikaslerekin, hasteko. Ez da enfrentamendua, begira aldatu, gogoratu, erakusten ari gara nola izaten eta nola konportatzen gizartean, horren ez da enfrentamendu kontua, baina enfrentamendu momentu bat baldin badaukazu jakitea ez daudela bakarrikan. Eta estrategia hori denen artean ingo dugula, hor ikiltzen dira ikasleak gehiago. Bai? Baina, karo, irakasle taldea. Irakasle taldeak berezia izan behar du, esan eta oinarrizko mailan aritzeko teknikoa denak gara ingenieroak, gehienako teknikoak gara eta gure helburua prozesu tekniko batean gaitzea da, baina gure perfilan kudaketa emozional duen persona batek berebizizko garantzia dauka. Esan bezala, zirkustantzia oso diferentea da eskazu. Batentzako hau 180 da eta bestantzako 180 hau da. Hori ulertzeko, hori onartzeko, ikasleekin flexible izateko. Jakiteko azkenean nola kudeatuko zu momentu bakoitza irakasleak beste perfil bat eduki behar dugu, bai? Jakin behar duzu benetan, hor batzutan irakasle baino, garela edukadore sozialak. Eta hortarako hori da dagona. Gaur egun gizarteak edo oinarrizko mailan dagoen beharra horixe da. Orduan bere biziko garrantzia dauka kudeaketa emozionalak. Hor, noski, inorez geha jaiotzen dakigunetik. Guk adibidez gure kasuan formakuntza bat egin dugu, emozioen kudeaketaren inguruan, urte batzuk daramazko horren inguruan, edo gatazka egoerak nola kudeatu. Ze helburua azkenean da bizirik ateatzea bai gu eta bai beraiek. Eta modu positibo batean. Bizirik ateatzen dut, evidentemente ez. Helburua da ikasleak ikastea. Baina irakasleak ikasten duen heinean zu denbora zen ikasketa konstante batean zaude. Ze ikasle hauek jartzen dituzte egoera batzutan non zuk zeu ikasi duzu egoera hauek kudeatzen. Eta bakarrik ezin duzu. Formakuntzarik gabe zaila da. Eta gogorik gabe, eta proiekziorik gabe. Hor dago irakasleak jakin behun zertara joan. Beraiek ez dute merezi horregotea zuk gogorik ez baldin baukazu. Ez dute merezi eta zuk ez dara.
Azkenean, insisto, bizitza zoriontsu izatean datzata, bai? Orduan, irakasle taldearen profila ezberdina da, bai? Koordinazioa oso importantea da, hori irakasle taldeak ulertu behar eta zuzendaritzak ere bai, denborari eskaini behar zaigu, eta gero irakasle talde horrek izan behar du flexiblea. Ikasle bakoitzarekin, bakoitzaren estrategiarekin, eta nik esan nahi dut, ni eretiziako irakasle baldin naiz, sartzen naiz gelara, lehen hostik eukitute zientziak, eta matematikarekin gustora baldin badaude, ni jarraituko ez matematika ematen. Zergaitikan, batez ere bermatzen dutelako gelako giroa eta lan giroa. Eta hortan izan behar duzu flexible. Edo aldiz kontrakoa. Zientzia komunikazio zientzietako irakaslea sartzen baldin eta montaje batean oso engantzatuta baldin daude, usten ditugu jarraitzen, bai? Edo aldiz, zu sartzezera, zure klasea ematera edo erronkan jarraitzera eta batean konflikto bat egon baldin bada, bi ikasleen artean, denen aurrean, nahiz eta tutorez izan, gelditzen duzu gela, mai inguru batean jartzen gera, borobilan eta lantzen duzu egoera hori. Orduan, tutoretza konpartitu bat esango nuke dagola, baina azkenean, insisto, azkenean zure proiektzioa ikasle hauekiko, rekonstruzio sozial eta personal horretan tokatuko zu egiten, berezkoak ulertzez ditugun gauzak. Baina berez garrantzitsua dienak egunerokotasunean. Ez, zu kotxearekin oporreta baldin bazoaz Torrela Viejara eta portu bat igutzen, batean kotxea berotzen baldin bada, gelditu behar dezu. Begiratu behar duzu hori nola egon, beratu duzu gura nola egon, agian gure gehiago eta berrizun ezin duzu jarraitu bideian, zure helburua iristea baldin bada ere, agian gau hori bide batean, bideko herri batean gelditu beharko, eta hori ikaslauekin hori pasatzen da. Orduan, rolak guk irakasle taldean ezberdina azkagu. Bateke gurasoekin gehiago itziten du, bestatek ikasleekin gehiago itziten du, beste bateke eramaten ditu indikadore guztiak oso ondo. Orduan, guk konpenetratzen gera asko, baina batez ere respetatzen gera asko. Irakasle taldea da klabea, eta badakite publikoan zaila dala oso, ze azkenean taldeak finkoak ez dira, askotan jendeak horra joanak ez du horre egonai, bajak daude, orduan, baino apostua, klaro izan behar, eta zuk zure txekitasunetik beti erain dezakezu talde izara bat inteukitzeko. Baina, argi koordinaziorik gabe, eta zure bestekiden apoioa gabe zaila izango dela, orduan landu horretan. Eta zuzendaritza, zuzendari bat ema dagoen hemen, baina mesedez. Jarri balioa, eta izan malgua. Ez eskatu hainbeste indikadore. Ikaslauekin ez ditugu 150 indikadore, ez ditugu bete, gure funtsa beste bada. Bai? Gure helburuak beste batzu dira. Eta gure lana beste bat izan behar du. Orduan malgutasun hori irakasleen artean, rolen artean, bai? Eta rolen artean komentatzen duen abitu, garen sartuko gineke beste klabe batekin. Sartu geha, ikaslearen begira aldaketa, gelako giroa, nola ikasten duten azkenean manipulatu izan dadula, hortarako irakasle taldeak daukan indarra, eta hain 5. puntuakin sartuko ginean, tutoretzarekin. Tutoretza azken binean da baliabide garrantzitsuna daukaguna ikasle hauen lantzeko. Eta tutoretza ez da notak ematea bakarrikan, bai? Tutoretza da nik klasean baldin banago eta batean bi ikasle ikustitut beraien artean ez daudela oso ondo, ikaslea bat hartu eta kalera ateratzera berarekin hitz egiteko. Tutoretza bada binkulua sortzeko erraminta bat. Tutoretza bada espazio individual non babestuta sentituko diren. Pentsatu, azkenean orain arte txapak bakarrik entzun dituztela. Jende gutxik galditu dizkia gauzak. Orduan, papatean zu irakasle bezala, ematen badiozu aukera galdetzeko eta zurekin hitz egiteko, hor beretzako aldaketa badago, zertako rekonozitzen zaitulako eragile bezala. Bere bizitzako eragile bezala. Eta zuk orduan egingo duzunako, esango diozunak beste garrantzi badoka. Eman diozulako aukera izateko. Bai? Orduan, tutoretzak ulertzen ditugu beti banakakoak eta kolektiboak, ez? Gaur tutoretza, deno daukagu ordu bete oinarrizko mailan, ordu bete daukagu, astean praktikatzeko, eta hor lan inditzakegu, talderi dinamikak, gu batzutan futbola jolastea gutekea. Ze nerabeak dira eta deskargatu behar dute. Omen dira goaz, o paseatzea goaz, eta goaz ez da tutoretza orduan. Ikusten dugu ostiralean eguraldi hona dagoela, eta zakez eta goazen paseatzea. Harremana eta figatzezea, nola harremantzen diren, baina hitz egiten duzu, modu ludiko batean egoteza, eta ikasle guztiak gerturatzen dira zuregana. Banan gerturatzen da batean, eta horkizton horri egiten duzu. Bata batez ere, gustora egotezera berarekin. Beraiekin eta beraiek zurekin ere bai. Eta beraien artean. Lehenengo eta bigarren mailakoak batzuan astutzen ditugu, horrelako
futbol partiduak egiten, eskupelotan jolasten, o eskursioak egiten, da ikusteko nola harremantzen diren, bai? Taldeka egiten dien tutoretzetan, importantea da hitz egitea azkenean gaur egun gizartean dauzkagun arazo handienak. Sexualitateaz askotan hitz egiten dugu. Nola harremandu behar den personekin, beste harreman sexualetan, nola jokatu behar dien, kudeak eta emozionalaz hitz egiten dugu ere, bai. Hor zenbait tailerra eukitzea eta finkatuta eukitzea ondo legoke, bai. Barkatu. Eta gero tutoretza individualak duen garrantzia. Lehen esan bezala. Guk asko hitz egiten dugu beraiekin. Asko atera behar da beraiekin. Eta orain arte askotan tutoretza individualetan beti fokoa jarri da disruptidoa denik ikastean. Denek daukate zehoz esateko. Denek uki berrute aukera zehoz esateko. Eta hor lortzen duzu binkuloa sortzea. Binkuloa eta informazioa. Informazio asko ateratzen da gelan ze pasatzen dan. Disruptibo esa parte jende normalak hitz egin da. Jende normala barkatu. Arazorik ematen zuen jendearekin hitz egin da. Bai? Non bere jarrera pasatzen da hor apala-apalean. Zuzau beti diskutitzen disruptiboarekin eta apala-apal dagonarekin asko. Batez ere behaien arteko harremanak nola diren. Detektatzeko bullying kasuak oso importantea da tutoretza individualak. Eta gero hitz egiteko beraietaz. Eta gero gauzat esango dizuet. Gure ikasleek, orokorrean gazteek, baina gure ikasleek gehiago, garrantzi gehien ematen duten ari da egiten duenak duen inpaktu soziala. Haudik, kizkatuak hortaz bakarrik eskatzen dira. Egiten duten guztia ez da zure kontra, ez da zurekiko. Da jakiteko nola gelditzen diren besteekin. Horregatik oso garrantzitsua da tutoretza individualak. Eta da, momentuko. Nik ordu libre bat leukat eta lehenoztik ikasle bat ikusiet, ez zegoela oso triste ikusiet oze, eta ere bali joten ez da izun bizarrez aitorra eta zaitezke. Eta guk tutoretza individuala daukagu aurki bat bigelen artean, gero daukagu tailerra, eta gero daukagu ondoan dagoen tabernako kafe makinare badaukagu, eta gero tabernatera badaukagu pintxo bat ateratzen iguanan irbeinka. Baina zuk sortu duruzu entorno seguru bat beretzako. Eta hitz egin dezala. Jendeak izi galdetzen. Porque oraindik ere dinamika asko dauzkate etxean ere bai, etxeekin lanketa orain izango du horretaz. Eta gero, esaten, nik adibidez, tutore ez banaiz ere, zenbait ikasleen ere gana etortzen dira. Edo kontrakoan, nin bainaiz batzun tutore, baino harreman ikasle jakin batek zientzietakoekin harreman gehiago baldin badauka, sortu dezara bere binkuloa. Tutore ofiziala batzuk era, burokraziarako, gurasoekin biltzeko hau eta beste. Baina ikasleak aukeratzen duen persona hitz egiteko guk hori errespetatzen dugu. Irakasle taldearen funtsa hori ere bada. Bai? Ez geha azten esaten ez hori nire ikaslea ez dezuzuk itzen berga osatzen eta beste. Ikasleak aukeratzen baldin badu, binkulo guztiak dira baliagarria. Eta, azkenik, familia eta kanpo eragileak. Batez ere familiak. Ze askotan entzuten da, eta familiak indik ere erakutsi berreiz familia guraso izaten? Ez, evidentemente, ez da zure lana. Baina zure helburua bai da aldaketa bat sortzea ikasle horrengan. Eta eduki behar dugu kontutan, ikasle baten entorno sozialak hiru direla. Bai, hiru bloke dauzkagu. Lagunak, eskola eta familia. Zergatik handira hiru desempatea lortzeko. Bai? Eta orduan, bik irabazten baldin o bik erantzun berdina baldin bako, orduan lortu dezakegu akonpainamentu bat eta lortu dezakegu aldaketatik ikasle horrengan. Esan nahi dut. Ez badituzu gurasoak bereganatzen. Diskurso berdinan zaila ikasleen aldaketa eukitzea. Eta efekto Pigmaliona buskatu nahi baldin baduzu eta balio erantzea eman nahi baldin badugu ikasle horrek egiten duenari, rekonpensa sozial bat eduki behar du, eskolan aldetikan, notekin izan eta gauzatzen, eta gero etxean eba iku behar du rekonpensa bat. Eta hori lortzea gure lana da. Ez da gure lana den bai ez, baina efektu positiboak izugarria dira, bai. Guk adibide bezala, lehenengo mailan gaudenean, 3. asterako, 4. asterako ikasle guztien gurasoi deitu diogu. Lehenengo gauza da. Dei horrek dauzka helburu ezberdinak. Lehenengo, galdetzea ea zemoz dagoen ikaslea, ea aldaketarik nabaraitu duten. Gurasoekin jan lortu duzu haustura bat, bigarren helburua. Dala, deitzen diaten bakoitzeko beti da esateko nire semeak zoz egin duela, orain arte eskolakin horregatik deitu diateta. Horren zaituzu, ez. De hecho, normaki 3. 4. aste bitarte, nahiz da zehoze badaukazu zehoze positiboa eusteko. Txarrak, bai.
Txarrak bakizkigu. Txarrak jantzun dituzte eta zuk ere ikustituzu. Baina segurazki egin dula zehose positiboa izan dena. Lehenengo muntaia izan daiteke. Ja argazki abiari gurasoei gainera. Orduan eta esan dizut bitu, montatzen ibili da, zaitasun batzuk ukitu, baina lortu du argia pestutzea. Bai, amak esate dizu, aitak esate dizu, bai egia da, argazki abiari izan da, bueno, zema sentitzen da zure semea. Garrantzitsua da, orain arte gurasoek entzun dute eta borroka batean egon dia tutore irakasleekin enbrande nire semeak egiten du eta bestek defendatu ez, eta denbora ofian horrela borroka batean da zuk ez. Ez diozu deitzen borrokatzeko, ez leporatzeko zer baizik eta jakiteko bere semea nola dagoen. Gehiago hitz egiten du. Eskertuta nago, porque behingo atileno gelatik etzan ateratzen, eskolatik etorri gelan sartzen zen, da oin ateratzen da. Berekin hitz egiten du. Esaten du gustora, hola, eskolara juten da. Eta bestaldetik behin konfidantza hori lortu duzula, eta bermatu duzula, eta esan diozula, reforzatu duzu bere semea, eta alaba reforzatu dituzu egindun gauza positibo gategatik, lortzen dute etxe iriztean ja lehenengo gauza. Urrengo netortzen du ikasle eta atzun ere mai ditu zenion, da bai. Eta zemuz, pues, oso ondo, lehenengo aldiz deitzen dutela gauza positibo baterako. Jazta, ikaslearekin binkulare lortu duzu. Eta dei horretan, aprobetxatzen duzu gurasoen percepzioa aldatzeko, pixkat zure alde jartzeko, eta bestaldetik ere informazioa ateratzeko. Gogoratu, hasieran esan dugun horretan, ze garrantzitsua zen ikasleen radiografia edukitzea. Zemoz dago semea, zuk ezagutzen duzu zure semea alaba, zertan lagundu diozako dugu. Zailtasunik badu. Eta hor, asko hitz egiten dute, eta beste gehienak ez. Mapan egon dira, ez dakiz zer, gure eskolan orientatzaik ez daukagu, ez gera enteratu, ez dakiz zer, eta gurasoak ez du ezer esan nahi. Baina zu hor zaude behatzen irakasle taldean, bai? Radiografia batzutan ateratzen da zigarren hilabetean. Baina ez lokeai. Guraso asko oraindik bildurra daukate, eta nahi dute aukera bati eutxi. Badakite bere semeak zailtasunak eduki ditula, baina dute onartu nahi bere semeak igual ez gaitasun badaukala. Pues ez lokeai, lanketa hori egin behar da. Bai, guk esaten dugu askotan guarderia zerbitzuare badaukagula. Ikasle batzuk ez dute oinarrizko maila aterako. Baina reforzu emozionala daukana entorno batean, sentitzea zoze egiten duela, nahiz eta gutxi zaretan minimora ez iritsi, asko da. Ja lortu duzu aldaketa bat. Eta gurasoekin ere beste harreman bat, bai? Baina gurasoekin lanketa hori egitea da klabea, ze gero berarekin askotan bilduko zea, anexoen gatik direla, edo nota hiruhilabetean behin biltzen garelako, baina lortu duzu kolaboratzaile bat. Zehazteko berak ikusten dut bere seme-alaba bataz prekupatzen zeralda. Azteko galdetu jozulako zer datorkion ondo, eta bestaldetik gainean zaudelako, esken dizko zuturetza individualak. Beraekin hitz egiten duzu. Gogor jartzezea, behar duenean, bereak askotan lortze ez dutena. Eta, orduan, familiak zuregan konfidantza puntu bat badauka. Ez denekin, Baina ikasleak ere ikusten du azkenean mierda. Ikasleak eta gurasoak ondo amateria. Ibana bloke. Pues bai, guraso guk askotan ere, presentzialak, bilera presentzialak egitea zail duten du. Telefono dei batek asko egiten du. Eta da hartzea ordu bete, 3 astean behin, hilabetean behin, eta zer mozagon semea galdetu, eta hor lortzen duzu askotan DBH-en egoten pelea horiek gurasoekin ez, azkenean, horiek ekiditea. Eta gero, azkenean gure ikasleen heterojatasuna handia da, askotan itzein beharrezu orientatzaileekin, itzein beharrezu zerbitzu sozialetakoekin, joez batek deitze izu, diputazioekin itzein beharrezu. Gure ikasleek atzean duten motxila ikusita, itzein behar den jendea asko da. Eta hori zure lana ere bada, eta horrekin asko ikasten da. Zenbait ikasle badauzkazu zentro batean daudenak, edo bigarren faseko etxe batean daudenak. Orduan, ari informea pasako dizkozu, eta egia lanpila bat eskatzen dula. Nik zenbait ikasle badauzkat, ez da denak etxean bizi, eta astero hitz egin behar dute beraien edukadorekin. Baina, izit horrek ere badauzka bere alde honak, denborak entzen dizu, baina jendea zautzezu. Ez jendea zautzezu, ez da ikasleekin lortzen duzu beste radiografia handiago bat. Baina neketsua da. Denbora asko kentzen dizu, baina eta lortzen duzuna batzutan bihurtutan ez da nahikoa. Batek esatezian guk lan egiten dugu bere bilobentzako, ez? Ematen dugu mezuak, igual momentuan ez du eraldaketa izugarria egiten, baina lortzen da. Lortzen da. Helburua da aldaketa bat lortzea. Daramaten inertzia horretan aldaketa bat lortzea. Nahikoa edo ez, aldaketa lortze hori nahikoa izan daiteke
bide bat egiteko. Ikasle batzuk 2 urtetan ez dute lortzen, batzuk 4 urte behar dituzte. Errepikatzea gure mailan normala eta erresa da, eta ez da zer pasatzen. Gure horre reforzatzen dugu asko emozionalki, zarkako gaitasunak, eta geoteknikoak minimo batzuk badazkagu, baino beti ez dira beteko. Eta batzuk ez dute gurekin bukatzen. Baino garrantzitsuana da rekonstrukzio sozial horretan bereek pentsatzea egiten dutenarekin merezi duela beste modu batean egitea. Eta horri eustea. Eta gero barkatu hor bakoitzak ere bere momentua duela, ez? Bai. Osea, azkenean, agian batek kriston gaitasuna dauka, baina urte horretan pora porbe, ez du engantzatzen, eta agian zure lanketari esker, urten ez bada, hurrengoan izango da, eta askotan hezkuntzan naiz ta dena primeran egin gure alik eta ez, energia guztia bere, ikasle horretan jarriz, etekinak, zuk esan dezun bezala, berandu edo epe luzera ikusten dira, eta hori oso frustrante izaten da, baina, gero kurtso bukaeran, edo hurrengo urtean, edo 3 barru, erdi mailan, goi mailan ikusten dituzunean, hor dator satisfakzioa, ez? Berandu, baina badator. Bai. A ber, irakasleak gero nahiko narzisista gera, ez? Nik askotan guk lortuko dugu ikasle hori aldatzea, ikasleak aldatuko du berak nahi duenean. Berak, zuk izan bezala, klik ez baldu egiten, ez baldin badago prest aldaketa hortarako, por lo que sea. Insisto, azkenan ez da zure diskursoak ez du ez erelako sartu, ikaslearen momentua da, eta askotan ezintasunetik planteatu berdea, bai? Horra askotan gu ez gara egizten egitera dena. Lanketa egiten duzu ikaslearekin, lanketa egiten duzu ikasle taldearekin, irakasle taldearekin reforzatzen duzu eta hor lortzen duzu, familiarekin estrategia planteatzen duzu, eta hala ere ez du funtzionatzen. Azkenean hau kanpana gauz batean, portzentaia handia da ez duzuna lortuko. Jende askok behar du beste laguntza bat guk izin duguna. Guk kudeaketa emozionala lantzen dugu. Gu irakasle bezala babesteko, eta ikasleari ere bai, minimo batzuk emateko. Ikasle horrek igual azkenean duen traumak edo duen zailtasun horrak apoio psikologikoa behar du. Batzuan psikiatrikoa. Orduan iristen garainako hori identifikatzea, familiari laguntzea, psikologo batera jundadin, horre lagundu ezak, baina ikaslearen momentua agian ez da, eta batzuken ez duzu lortuko, eta ezin duzu frustratu. Eta askotan enpepinatzek era, jarrera disruptiboa daukanarekin, denbora gehien kentzen dizuna, zarata gehien atetzuna beha dalako, baina, dazkazu beste 14 gelan, beste 13 dauzkazu, ez aztu. Eta gero errealitate bat hori da ere, ez, askotan desengantzatzen den ikasle hori edo bezindulako, edo ez delako bere momentua egiten du, era batean edo bestean positiboara izan daiteke, ze beste ikasle horiek nahi dutenak, askoz etekin handiago atera dezake, eta zure, azkenean besteak babesteko era bada, eta, Eta frustratzen gara ez, azkenan ez dugulako lortu, ikasle hau etorri da, lortuko dugu aldaketa hori, ez da beti lortzen, eta beak esan duna, beste 12-13 pertsona dazkazu, eta hor babestu barrituzu horiek ere bai. Baina, beti dago sustituzio baten egiten duna gurekin gure ikasleekin, gero horti bionetotza, ez duitzen ezagerarekin, eta diskurso bat, eta gonago ez da pelikuletan bezala, ez dago diskurso hori nuna aldatuko dena. Insisto, ikaslek kultura bat garatu dute 2 urtetan. Eta da, lehenengo arazoaren aurrean saiatu naizen guztietan, gaizki atera zait. Ez naiz saiatuko. Bai? Kultura hori aldatzea ez da inerresa. Horregatik sortzen dugu lan giroa eta manipulatu izatea zertarako eginez, beraiek ikusten dituztelako gauzak. Helburu motzak jartzen dizkiogu. Ez dugu erronka luze bat egiten. Gu lehenengo mailan 13 erronka dazkagu. 14-15 dian erbatzen. Pilo bat. Aste bete, 2 aste, hilago aste baten bat, erronka motzak. Erronka motzak eta ikustera beraiek egiten duten horrek baduela berresultadoa. Zertako kultura hori aldatzen juteko. Eta beraiek ikusteko egiten dutenakin kapazitateak beste resultatat eukitzeko. Beste asko, tonto sentitzen dira, eta arrazoiakin. Batzuk ez dakizkite biderkaketak egiten. Matematikan sartzen gata, igual ondokoak ekrezkezun pringau, kapaza da ekuazio bat egiteko. Eta zu ez, biderkaketak ez dakizkizu ondo. Biderkaketak ez dakizkizu ondo, zatiketak ez dakizkizu ondo, horren ez dakizu simplifikatzen, horren liatzea zatitzen da nora di joan, eta gero ze izati hiru, pues evidentemente, 5. Eta orduan egiten du ikasle horrek, sabotatzen dizu gela. Sabotatzen du klasea. Eta arazoa da bere ezintasuna. Hartu, ateratzen duzu ikaslea, eta orduan konturatzen da, igual bere refortzua izango da ariketak egitea beste ariketa mota batzuk.
Eta igual, hainbeste beldurra daka besteen aurrean erakustea ariketa horiek egiten ari da, eta nahiz eta beste gela batean sartzen duzun ariketa horiek egiteko, hain da dauen beldurra eta presioa de sentirse tonto. Ez duela egingo. Eta ez du klik egiten, ez du onartzen, eta reportu psikologiko bat ez du hartu nahi, porque yo no voy a un loquero dioten bezala, pues ya está. Eta askotan ere pasatzen da, gurasoek ez daukatela presupuestorik psikologa juteko, eta gero 2.000 euro gastatzen dituzte kotxeko jantetan. Gizarte hau da daukaguna. Guk egin dezakeguna. Baina aldaketa minimoak lortzea posible da. Bidean gelditu gabe. Eta hori asko da. Eta gure helburua hori da. Jendeari erakusten, beste modutan egin dezakela, eta beste modutan konportatu daitekela. Eta gizartearen benefizioak zeintzu dira. Guk hor adiez, komentatzeko, adiez, lehenengo urtean, gizarteratzearen kontuagatik, nola, zera da gizartearekin, ematen ditugu asko karera, esan nahi, hartzen ditut bi ikasle, eta juntzait ezte irakasle honen gana, eta eskatu dizute taladroa. Beste modean juntzait ferreteria, eta eskatu ezak izan. Asko ateratzen ditugu zen lotxe izugarria daukate, inoiz ez dute bakarriku nahi. Inoiz, orduan ez behartu bakarrikutera. Baina horrekin ze ikusten dute, egin behar dugu hau, eta ez daukagu, ostras, hartzenik daukan, erakusten duzu ze garrantzia daukan, talde izaerak eta gizartean funtzionatzeak, bai? Ze guk ez daukaguna beste bate dauka eta kolaborazio horretan egiten dugu. Eta bigarren urtean, zikloa izteko zen lehenengo urtea eskatu egin dugu, eta bigarren urtean egiten duguna da bezeroak daukagu asignaturat eta enpresa bat sortzen dugu. Eta enpresa hori sortzen dugunean, azten gara beste gauzak egiten. Konponketak, gela batean instalazio bat, jendeak ekartzizkigu gauza konpontzeko zer gauza, etxeko gailuak eta konpontzen ditugu. Orduan, izten dugu zirkuloa, ez? Lehenengo gizartari eskatu diot, konturatzen naiz besteak igual behar ditu dala, eta gero gizartari izurtzen diot. Eta egiten duenak kiston resultatu dauka. Apuntatzea denan, txistorretan apuntatzea, eskolan zer gauza egiten dela, gaur egun beti izateko, guazen OM-koei izatea, oinarrizko mailakoei. Gaude toki guztitan. Eta jendeak, somos los pringados, no, somos los pringados, ez, jendeak guregan konfiantza dauka eta horretik eskatzen dugu. Baina, pringatuak ere bai. Eta, laburtzeko, bai? Jartzen dugu menzazpi puntu hauek. Ikaslaren beharrak identifikatzea. Aldatu begira da. Ez dute zurekin enfrentatu nahi. Ezintasunetik begiratu, bai? Ezintasun guztiak begiratu, bale? Binkularen pedagogia. Sortzea beste harreman bat. Eraientzako fundamentala, eta zuretzako ere bai. Gero portaren kudeaketa. Kudeaketa, erregulazio urrengoarekin, erregulazio emozionalak. Azkenean, arazoak daudenean, erregulazio emozionalak babestuko zaitu. Bai beraiek eta batez ere zu. Ze bajan dagoen irakasle bat, ez du ezertako balio. Buskatzen duzu dana. Helburua da, urte bukaeran, zu bizirik atatzea zu eta zure taldea, bale? Ze ikasleak etorri eta jurniteria, eta zuk horren beharrezu. Bai? Gero, estrategia egingarriak diranak. Izan flexiblea. En plan de, elur zemoz dago eta oso ondo dago, funtzionatzen du. Orain, urrengorako eatu boiek pixkat zuzena jartzen dugu. Kulturatzen ze hau eta hau, izan flexiblea. Ezigetu batzen ezigetu eta aldunari bai. Bale, eta alternatibak sortu. Beti dago beste aukera bat. Eta ez diago bigarren derugarren aukera guztiak daude. Baldin eta diferente egiten duten. Irakasle taldea. Guztia hau imposiblea da, bakarrik egiten baduzu. Irakasle taldea potente izan behar da. Landu hortan. Zuzendariz, mesedez, landu hortan. Eta beste eragileak eukitzea kolaboratzaile eta langile bezala beharrezko izan da. Zer bakarrik ezin da egin. Eskerrik asko, Elur. Egia da, Elurrek egin duen ezurdura guztia basirako lanbide heziketaren inguruan, ikasturte honetan zer landu diren gako batzuk dira, guzti hauek askoz gehiago garatu daitezke hemen 1000 estrategia daude, adibide desberdinak, eskola bakoitzak dituen praktika onak, gauza asko dago, baina egia da, ordu batean pintzelada batzuk eman ditugula. Hemen helburua zen pixka bat, hasierako lanbide heziketan hasiko den edo hasi berri den irakasle bati, ez dakit nola esan ez, koltxoneta bat edo eskaintza azkenean, beti dauzkagu hor kanpotik datozen ideia hoieku. Hasierakoan hasiko zea, ene, sokorro, mailak egan, ikasle okerrenak eta ez eta bai. Sana, eta azkenen norbaitek prestatzen bazaitu, norbaitek errealitate hori deskribatzen baizu, Elurrek kontatu duen guztia aplikatzeko gai baldin bagea, aterrizaje hori hasierako lanbide heziketan ez da kaos bat izan beharrik, rekorrido zaila eta oztopoz beteta
izango den, ibilbidea izan daiteke, baina, bueno, gu erregulatuta egonda, prestatuta egonda, errealitatea zein den ezagututa, atseginagoa izan daiteke, ez? Eta gero, ikasturtea bete daiteke. Orduan, bueno, guk pintzela hauek eskaini nahi genituen, batez ere, hurrengo ikasturtean, hasierako lanbide heziketa ezarriko duten ikastetxe hoiei, pixkat aterrizaje modun, hasiko zeaten irakaslei, eta gero ere, bueno, hau badakizue grabatuta geldituko dela, eta grabazioaren azpian, aurkezpen hau garatuago bat eskaini nahi zaizue, batez ere, hori zuen irakasle berriei datorren ikasturtera begira, eskaini ahal izateko dokumentu bat, pixkat prestaketa modun. Eta, bueno, Elurre komentatu du ere ez, irailera begira, pilula txiki batzuk, klaustro mailan, irakasle hauen, ez, talde kohesio bat sortzeko, profilak aztertzeko, malgutasun hori nola lortu lantzeko, espazio eta denbora horiek aurkitzea oso interesgarria eta oso baliagarria izango dela ikasturtea ondo hasteko. Eta gero betikoa, ez, hasierako lanbide heziketan ezin gea edo ez da komeni, matematika, euskera, historia, tailerra nola apinon hastea, eta gian lehenengo hiruhilabetea edo lehenengo hilabetea eta batzutan hiruhilabetea, hori eskursioak, futbol partidak, elkar ezagutzak, dinamikak eta bar egitea, oso komenigarria izan daiteke, gero ikasketa esanguratsu hori lortzea nahi badugu, ez? Azkenean harremanik gabe, espazio seguru bat gabe eta binkulu bat gabe ez dago ikasketarik. Orduan gure helburu hauek gaitasunak garatzea da, beraz, hauek dira gure helburua, gure aholkuak, gure jakoak eta espero dugu baliagarriak izatea bintzat, hasteko momentuan, ez? Bai, hor batzutan, askotan hitz egiten dugunean beste zentrokin, beste irakaslekin gelditzen gera lehenengo inpaktu horrekin, ez da? Kokapen puntu horrekin. Zer da hau? Eske hau ezinezkoa da, eske nola bilatzen dute DBS-etik horrela jendea, eske ikasle honekin beharko luke ez dakin non, eske nik bakarrik ezin dut. Guzti hori egia da. Guzti hori egia da. Baina, entre comillas, barkatu, ez lo que hai. Guk, esaten duguna, dauden baliabideekin, estrategia ezberdin bat planteatuta, erantzuna ezberdina izan daitekela. Eta hori da garrantzitsua. Bai, ze azkenean frustratu ingo zara, ez duzu ezer lortuko eta batez herri ingo zera. Eta ingo zu, bueno, nik urte bete aguantatzen eta hemendik alde egiten dut. Nik sensaziorik nuen lehenengo urtean. Gaur egun ez dut oinarrizko maila utzi nahi. Eta ez dugu lortzen dena, eta urte bukaeran nekatuta zaude, eta ikasleak kariño guztiekin paetan gota estan bateko zen ituzke. Batzu gintza bai, eta bin baino gehiagotan, karo. Baina, estrategiak duen garrantzia izugarrizkoa da. Bai? Dituzun baliabideak ondo optimizatzen baldin baduzu. Puntu hauek guri balio izan dituguna, eta hemen eskola ezberdinak kontatu gera, eta azkenean nolabaite konpartitzen duguna, ez da ezberdin, konpartitzen ditugu puntu hauen lanketak. Garrantzia ematen baldin baduzu horri, lortuko duzu beste resultado bat. Bai? Eta importantea da hori. Bestela geldituko zea frustrazioan, ezintasunean, eta haserrean. Eta putada bada zuretzako. Eta gero, hasierako lanbide heziketak, a la larga satisfaktorioa da. Gero, oso alderdi positiboak ditu, ze ikuste dituzu ikasleak erdi mailara juten, goi mailara juten, lenguan Raule komentatzen zuen bezala, irakasle master bat ateatzen, eta irakasle bilakatzen, orduan, gero oso satisfaktorioa da. Beraz, ez dela dena negatiboa, ibilbide ez, oztopoz beteta, zuk zure raftinan kontatzen duzun bezala, baina, bueno, gero argia da, eta elkarlanean eta estrategia hori ondo diseinatzen eta aurrera eramaten, posible dela. Zakit norbait galderaren badaukan, aprobetxatu nahi duen honen inguruan zehose galdetzeko, aprobetxatu dezakegu tarte bat, eta bestela gure partetik hau izango litzateke dena. Gero hori esan bezala bakizu hau grabatuta geldituko dela eta dokumentu garatu xeago bat zintzilikatuko dugu, bale? Zuen eskura uzteko, klaustro mailan edo irakasle berri hoiei irailean eskaini ahal izateko parakaidas modun edo sustoa ezain susto izateko. Eta eskatu laguntza. Ondokoei, beste ziklo batekoei, beste eskola batzuei, guri eskatu laguntza, bale?
ez pentsatu ezin duzula eta ez pentsatu hau mierda badenikan, benetan estrategia kontua da, da proiektzio kontua, kiston zer ikusia dauka horrek. Orduan, nik guk urtero, nik lankide bezala urtero daukat frustrazio puntu bat, ezintasun puntu bat, ondoko laguntza eskatzea edozein badare importantea da. Ez sentitu ez duzula balio, ez sentitu ez duela merezi, ze ikasleek merezi dute, gizarteak merezi du, eta zuk ere merezi duzu, eta eskatu laguntza, izan persona, bale, ez gara superheroiak, persona gera, eta persona superheroi egiten gaituna da taldeak, konjugazioak. Ez etxi. Beti, lepoan hartu eta segi aurrera. Oso ondo. Ba, bueno, ez dago galderarik, beraz, hementxe utziko deu. Eta, hori, espero dugu behintzat, ba, pintzelada txiki hauek baliagarriak izatea. Animo, kurtso bukaera honekin, eta indarrak hartu udaran irailera begira. Aio. Venga, agur.